A ver, gaur monologo moralista ez divertigarri batekin nator, bale? Nere bikoteak esan da, cuidao. Baina berdintzait, ze kriston beharra daukat esateko esatera natorrena. Begira, gaur Euskal Herriko guraso gehienei merituak entzera nator. Bai? Ez dakizue, baina nien guratuta nago, eh? Nire inguruan dana dia gurasoak medaita jartzen egun santu osoan. Aizte gogorra den guraso izatea! Medaita. Aizte ma sakrifizio inar diren, eh? Medaita. Aizte ma diru gastatzen egun guraso izan da. Medaita. Aber, barkatu esatea, re, baina guraso izateak ez dauka inolako meriturik. Eh? Bi arrazoien gatik, lehenengoa. Edo zein izan daitekelako guraso, ez? Gaur egun, ama bat aita batekin, bi aita, bi ama bat, beste aita batekin. Bueno, edo zeinekin, ez? Eta gero edo zein metodoa erabiliz, ere? Edo etika erabiliz, edo etika erabili gabe. Bai. Eta bigarrena, nahi dugulako, ekartzen ditugulako mundura ume horiek, ez? Inork ez gaitu behartzen. Inork ez digu pistola bat buruan jartzen, ez? Eski, jode, hosti, imaginatu. A ber, imaginatu, kaletik noa, ez? Eta, derrepente, ba, kriston txakurkaka erraldoi batekin topo egiten du. Eta, ni kriston nazka ematen dian arren junda behatza sartzen diot, eta sudurrera gerturatzen dut, eta orduan normala den bezala, ba, botaka egiten hasten naiz. Ba hori, zertarako hostia indet hori, ez? Osa, zertarako gerturatu dut behatza sudurrera. Ze espero nuen kaka horren handik, ze utxune betena izan dut kaka horrekin. Eta batez ere, zergatik aserretzen ez kakarekin, utxunea betetzen ez duenean. Ze pentsatuko ote du Freud honen inguruan. Bueno, ba hori, guraso izateak ez daukala inolako meriturik. Ojo! Ojo, a ber, kakarena evidentzia bat asaltzeko erabili dut, ez dut esan nahi aita edo ama izatea kaka bat denik, ez? Osa, ber, kasu honetan, gurasoak behatza dira, ez? Eta umeak... Bueno, a ber, jode, liatzen ari naiz, bale, a ber, nineu, bi seme ditut, bai, 7 eta 8 deitzen dira. Bueno, hortaz ez dut itzegingo. Zazpi eta sortzei deitzen dira, eta nik ekarri nituen mundura nik nahi izan nuelako. Nire bikoteak ere, baina batez ere nik, ez gaitezen engainatu. Eta soberan genekien biak, ume bat ekartzea kriston lana zela, umeak negar pila bat egiten dutelako, kaka pila bat eta lo gutxi. Eta beraiekin maite mintzen hasten zarenean, justo momentu horretan, dios, korrika egiten ikasten dute. Eta bigarren maitasun taupada datorrenean, dios, haien erabakiak hartzen hasten dira. Eta hirugarren engozia maite mintzen zaudela, nera bezaroa iristen da. Eta orduan jaztakizu berriro maite minduko zaren. Baina hori guztia jakinarren, aurrera egin genuen eta semeak ekarri genituen. Horregatik ez zaizkit balio kexuka dabiltzan guraso horiek. Zizzi hostia pentsatzen zenuten. Zertarako gerturatu duzuek kaka sudurrera. Bueno, baina lasai. Zer ni lehen olakoa nintzen, bai, eta ez dakit, baina derrepentean 20 kilo hartu nituen. Eta begira orain, Berdina pexeatzen jarraitzen dut, baina zorion txua naiz eta hor dago bakoa, ez? Beraz, lasai, lasai eta ez galdi txaropena, ez? Begira, aholku bat emango dizuet, xumea, baina niri funtzionatu zidana. Zuen semea labei, etzai ezer gertatuko, ez! Entzuten badin badute. Edo horain ezin dudala, koño! Etzai ezer gertatuko benetan. Eta etzai ezer gertatuko esaten badin badiezue, gaur ez daukateguna, aserrenago, tristenago, eta etzai ezer gertatuko. Ez dakite, igual urte sabatiko bat hartzen baduzu, ez? Ez da ezer gertatzen zuen semea labak ez direlako munduaren zilborra, koño, eta hori jakinarazi bertzai, jaiotzen diren momentu beretik. Baren baten batek esango du, ez da nire kasua. Ez ni ditut, oso zorrotza naiz, eta ideiak oso argi, ja. Egira, kasu egiten gertatzen da, puzker bat hobean botatzen duzunean bezala. Izara gaztin du, eta gureak, bueno, baina albokoaren nahi, mi kau!
Beraz, mesedez, zorrotzak izan zuen seme alabekin, bai. Haiengatik egin behar duzu eta zuengatik ere, baina batez ere gizarte osoarengatik, bestela mundua trampitos eta hitlercitos beteko zaigu. Eta baditugu nahikoak ez duzu uste. Hala, eskerrik asko. Hala!